Kaixo, Alaia, galdetu nahiko nizuke zein zailtasun ikusten duzun kultur eskubideen markoa errotzeko Euskal Herrian, eta bueno, zailtasunak ikusten badituzu, aukerak ere ikusiko dituzula imaginatzen dut, orduan zein zailtasun eta zein aukera ikusten duzu marko hori errotzeko Euskal Herrian? Bai, beraz, kultura eskubideen egotzeko eskolegian badira hainbat zailtasun eta horietariko zailtasun bat da jadanik kultura eskubideak. Beraz, kultura eskubideak giza eskubideen aldarrikapen unibertsalarekin agertu ziren lehen aldiz mila bederatzen eta berrogeita sortzian ogoita zazpigarren artikuluarekin eta artikulu honek bakoitzaren bizi kulturalean parte hartzeko eskubidea aipatzen du. Baina eskubide horretaz gain, kultura eskubideei lotuak zaizkie hainbat eskubide, giza eskubideen aldarrikapenean agertzen direnak, eta beste batzu azkenean oinarrizko eskubideak direnak, bakoitzaren oinarrizko eskubideak. Eta beraz, eskubide hori beraz nazio batuen erakundeak markatu zuena, egoiten da azkenean nazioarteko pentsaketa bat, gogoeta bat, eta ondotik eskalaz aldatzean, egan nahi baitu estatuek bere ganatzen dutenean ulertze hori edo lurraldetako jendeek, erakundeek eta guzti. Hor, aldaketa bat gertatzen da. Beraz, nazioarte mailan eskubide bezala pentsatua zena, ohartzen gira azkenean, tokikoek badutela gure eskubideen berinterpretazio bat, azkenean, justuki aplikaratzeko badelako olako gogoeta prozesu bat heldu dena, eta horrek da egiten duena, ez baitira ber ekintza eskalan aritzen, pasatzen gira nazioartetik estatu baten eskalara edo lurralde tipiago baten eskalara, eta orduan, hop, egiten dira halako aldaketak, eta beraz, ene ikerketarekin, ene momentuko gogoeta da kultura eskubideak eskalaz aldatzean ebe aldatzen direla, hori da, anatzingek aipatzen duen eskabilitate ezina, beraz aldaketa hori egiten dena, eta beraz kultura eskubideekin antzeko zerbait gertatzen da, eta adibidez frantses estatu mailan badira hainbat kultura eskubideen eskola, eta interpretazio mailan ez gira nazioarteko arrunt ber hiztegiarekin aritzen, eta utzu zuzenbidetik urruntzen gira. Orduan, Euskal Herriaren kasuan, beraz nik gehiago iparraldea ikertzen dut, hegoaldea gutxiago ezagutzen dut, naiz eta ara erran beharrekoa da 2019an Nafarroak kultura eskubidei buruzko legea egin zuela. Iparraldearen kasuan, beraz Frantziako legediarekin lotua dena, badugu 2015-tik notre legea deitzen dena, eta hortik gaintzina izan dira beste lege batzu kultura eskubideen aplikazioa ezartzeko bere lurralde osoan. Eta beraz, azkenean, arrazoren bat kultura eskubideen markoa egotzeko eskualegian da, jadanik ez girela baitezpada, badela zuzenbide fikzio batzu zuzenbidearen aletik, Frantziako legediak baitu indar gehiena, eta hor, batez ere, hizkuntzaren kasuan agertzen da argiki Frantsesi Republikaren konstituzioarekin, bigarren artikuluarekin badela zailtasun bat, adibidez, eta hizkuntza eskubidea kultura eskubideen barne da. Beraz, hori zen adibide baten emaiteko, eta horrek hainbat zailtasun ondorioztatzen ditu, bai zuzenbidearen aldetik, bai kolektibitatean aldetik eta erakundean aldetik. Orduan, aukeretan ala ere bizpahiru
ideia gertzen dira, lanola be jadanik definitu zein kultura mota zaritzen diren, hor bada arrazuren bat kulturaren definizioarekin, ea hartzen dugun definizio antropologikoa, edo hartzen dugunez justuki irakundeetan baliatua den kulturaren errepresentazioa, dibidez txosten bat aterazen Frantzia mailan, gaiten zuena, Frantzian bazirela kulturaren ogoita sortzi representazio desberdin. Beraz, hainbeste representaziorekin nahas mahas bat sortzen da, beraz hori izaiten ala lehen ildo bat, argitzea zein erakunde kultura hitza erabiltzean zerri erreferentzia egiten dion argiki. Beste arloren bat izan daiteke justuki hor Euskal Herria osoa hartuta hegoaldean eta iparraldearen artean badirarik artisten mugitzeak, zirkulazioak administratiboki, zuzenbidearen aldetik eta guzti badira alako zailtasunak agertzen direnak, dena ez baita berdin funtzionatzen. Beraz, horren aldetik izaiten aldira oztopoak, hemengo artisten kultura eskubideak segurtatzeko. Eta badira bestalde hainbat eztabaida kultura eskubideen hiztegiari lotuta, hala nola anistasunaz hitz egiten dugunean, kultura anistasunaz, ze anistasun motaz hitz egiten ote dugu. Ea giza eskubidean aldarrikapen unibertsaleko ubide guziak errespetatzen dituen anistatxunaz hitz egiten ote dugun, edo ez. Eta zuk bainat, beraz egin duzun ikerketa lanean, Rumen Benz Bainardo Garziak aipaturiko kultur politikaren hiru aro aurkezten dituzu, zein zuk dira hiru aro horiek, eta elkarrizketatu dituzun horien hitzetan, sumatu alduzku Euskal Herriko kultur politikek hirugarren arrurantzko bidean urratsik egin dutela? Bai, bueno, hiru aroak aipatzen dira, nik esan nuke edo zehaztuko nuke hiru ikuspegi direla, izan ere gaur egun ikuspegi horiek denak batera ere ematen dira, ezta? Ez dira ikuspegi edo aro estankoak, historia momentu bakoitzean kultur politikei modu batera begiratu zaie, hor garapen bat egonda, horregatik aroak aipatzen dira, baina berez ikuspegiak dira, gaur egun denak bizi-bizi daude, ezta, eta elkarren gainean telekatzen dira, ezta. Lehenengoa agian enaiz atzari, joango, baina lehenengoa agian egon zitekean gehiago nazio gintzarekin lotua, bigarren aroak ostera kultur industrien ugaritzearekin eta edabideen ugaritzearekin ekarri zuen uste bat eta zen akaso horrekin kulturaren demokratizazioa gertatuko zela. Demokratizazioa norabide ezberdin eta matetik irisgarritasunaren aldetik, hau da jendarteak, oroar jendarteak irisgarritasun gehiago izango zuela kulturarako. Eta gero bestetik kultura, bueno, bere esentzia eta esango dute potentzialtasun guztiarekin jendarteratuko zela, ezta. Bueno, ematen du hori ez dela horrela izan, kultur industriek eta hedabideek merkatu logikarekin funtzionatzen dute eta logika hori ez da bueno, kulturaren demokratizaziorako logikarik hoberena, ezta. Eta horrela heldu gara gaur egunera, ezta? Eta orain hirugarren aroak, hirugarren ikuspegi horrek iradokitzen du eta hau bai lotzen da gehiago kultur eskubideekin, kultur eskubideen sendatik jarraituz gero, kultur politikek balio beharko luketela kultur garapen jasangarri baterako. Orduan, momentu horretan gaude, ba, nik esango nuke momentu horretan ez gaudela bete-betean sartuta ez behintzat. Horretarako aukerak egon litezkeela, bueno, kultur eskubideak, kultur eskubideen markoa egonkortzea lortuko balitz edo barneratzea edo alaia zuk esan duzu moduan
maila makro horretatik, ba, fiskat lur hartuko balu eta implantatzea lortuko balitz, eta implantatu zen nahi dut, modu indartzuan implantatzea lortuko balitz, akaso orduan bai, pentsatu genezake, bueno, ba, gizagarapen justuago bati begirako garapen bat egon daitekeela. Eta baina horretarako kultur politikek orientazio aldaketa handi bat beharko lukete, eta ez dut uste nik momentu horretan gaudenik oraindik bueno, beste kulturaren merkaturatzea, bueno, banatzaile eta erabideen eskuetan dagoelako oraindik, eta ez dagoelako batez ere kultur eskubideen ikuspegi hori errotuta. Eta hau esan da, nik beste galdera bat egingo nizuke zuri, Alaia. Kultur eskubideen markoa ikertzen ari zara, badakigu, doktorautza egiten ari zara, Euskal Kulturaren Erakundean ere gai hori izpide izan duzue, urte askotan gainera. Kultur eskubideen markotik zer gako nagusi dira azpimarragarrienak zuretzat? Bai, beraz, Euskal Kultur Erakundean kultura eskubidei buruzko gogoeta hasi zen ni iritsi baino lehenago, beraz, lehenik 2017an hasi ziren jadanik gogoeta batzu eta horretarako mintzaldiak antolatuak izan ziren, Patrice Meyerbich eta Jean Damien Colenekin batez ere. Eta bo, ondotik izan da zuzendari aldaketa, eta gero ni iritsena ez ere horren ikertzeko. Eta beraz azkenean, pausatzen diren galdera hori da, kultura eskubideen definizio argia argirik ez baita azkenean, eta joan behar da hainbat testuren ikertzera ulertzeko zertaz ari giren kultura eskubideak aipatzean, eta ala ere beti ari gira bakoitzaren bizi kulturalean parte hartzeko eskubideaz. Beraz, hortik partituta egiteko manera bat da justuki jendeetatik, lokaldetatik partitzea ulertzeko jendeak nola bizi duen bere kultura, nola zein diren bere gaitasunak, zein diren bere oztopoak kultura horretan parte harteko. Eta hori adibidez argiki izan da Piskat Eskual Kultur Erakundearen bide horriaren hildo bat, horietarako hitz nagusiak kultura parte hartzailea baitira, kultura eskubideetan oinarritua, kultura errikoia pentsatzen duena, eta 2021 batean ere hasi zen elkartuz dispositiboa Euskal Kultur Erakundean, eta hori eta horrek plantan ezartzen zuen azkenean kultura eragileekin lan egiteko leku bat, ez eta kultura eragileen dako lan egitean. Bada hor paradigmo aldaketa bat azkenean gertatzen dena, eta jendearekin aritzeak ere aukera bat emaiten du orduan jendearen parte hartzean oinarritzeko. Eta beraz hori izaiten alda kultura eskubideen gako nagusi bat, bakoitzaren parte hartze mota aztertzea, ikustea bakoitzak nola egin nahi duen parte hartzeko, ze maneretan, eta zer behar duen oraindik bere parte hartzea segurtatzeko eta baldintza honetan egiteko. Beraz, horiek dira momentuko agertzen zaizkidan gako batzu, baina nara, erran dudan bezala, ene ikerketarekin batera horretzia garratuko dut txiburarki. Eta bainat zuretzat badut azken galera bat, zure ikerketan kulturaren funtzioaz pentsatzeko beharra ere azpimarratu dute elkarrizketatuek, eta elkarrizketatuen ustez orduan kulturak Euskal Herrian zer funtzio hartu ote du, zer berpentsatu behar genuke.
Bai, bueno, Euskal Herrian galdetzen duzuna, nik uste dut prozesuak globalak direla eta Euskal Herrian gertatzen dena ez dela beste toki batzutan gertatzen den horretatik oso ezberdina, ezta? Kasu honetan kultura sari garena, bueno, arte sari garela uste dut, eta arteei, asmamenari, sormenari, arteei egotzi zaie toki bat. Eta zein da toki hori? Aisialdiaren tokia. Eta zertarako aisialdia? Entretenitzeko, denbora pasarako edo ondo pasatzeko. Horrek zer ekarri du? Bueno, oro har, ez kasu guztietan, baina oro har, horrek zer ekarri du? Ba, kultura hustu egin dela, ze kulturak berez, kulturak edo arteak berez, oinarrizko zeregin bat badaukat, ez da? Eta da, pentsamendua urratzea, gutxien hori eskatu behar zaio arteari, ez da? Imaginatzea, mundu ezberdin bat, auker ezberdin batzuk, pentsamentu urratzea, horretan utziko nuke, ezta? Pentsamentu urratzea. Eta aisialdia egotzi zaion eskulturari edo artei, aisialdiko esparrua mugatu denez, mugatu direnez arteak, ba, ustu egin dira eta entretenitzeko erabiltzen dira nagusiki. Eta ikusi besterik ez dago, ba, bueno, mundu akademikoan edo lan munduan ba, arteak ez daukate apenas espaziorik. Orduan, toki horretara bultzatu dira arteak hori batetik. Eta gero zer beste funtzio, ba, ekonomia azkartzea, da, kultura arteak erabili dira bueno, ba, ekonomia bizteko, bizitzeko, azkartzeko, eta gero eta gehiago txunditzen gaituzte, ba, ekitaldi erraldoiek, ikuskizun handiek, eta gainera horiek erabiltzen dira, norbere herrialdera bizitariak erakartzeko eta abar. Orduan, bueno, horretan gaude, hau ez da Euskal Herriko, nire ustez Euskal Herriko kasua bakarrik, ez da kasu izolatu Euskal Herrian mundu osoan gertatzen ari den kontua da. Eta berreskuratu alegin du beharko genuke berreskuratzen arteek behar duten toki eta da pentsamentua garatzeko toki. Thank you.